Nire helburua zen Europar Batasunaren eraketa nola izan du den esplikatzea irakurleari eta bere baitan egondu diren kontraesanak azaltzea. Urko Apaola Zaharkiako kazetariak Europar Batasunaren aktualitatea eta nortasuna aztertzen duen kazetaritza lan honenarentzako Eurobask saria jaso du. Larrun gehigarrian, iaz kaleratutako Europar Batasuna kohesio politikoaren atakan erreportajeari esker. Europako mugimenduaren Euskal Kontseiluak banatzen du saria. Erreportajearen izaera kritikoa nabarmendu zuten maiatzaren 10ean Gasteizen egindako sari banaketan. Krisiarekin Europar Batasunaren mugak agerian geratu dira. Ikusi da Europar Batasunean estatuek agintzen dutela. Estatuek dute fiskalitatearen monopolioa. Ez Europar Batasunak. Bruselak estatuen jarduna koordinatu dezake, ez beste zer. Eta esaterako, euroguneko estatu ahulenek defizitaren ondorioz moneta bakararen babesari eutsi ezin badiote, euroa bera ere arriskuan gera daiteke. Europar Batasunaren proiektua inoiz ikusi gabeko zuloan sartuz. Hau duela urtebete idatzi genuen. Eta ematen du denborak nolabait hein handi batean arrazoia eman digula. Euroa behintzat jadanik ez da inborabila. Momentu honetan euroguneak jasaten duen krisiari aurre egiteko estatuek neurri oso gogorrak iragarri dituzte eta tamalez gogora ezagun langileek eta herritar arruntek jasango dituzten neurriak direla. Naiz eta beraiek ez diren izan krisi hau sortu zutenak. Soldata jetxi, pentsioa murreztu, zerga gogortu, jubilazio adina igo. Galdera saihestezina da. Hau alda nahi dugun Europa. Gure reportajean beste modu batean galetzen genuen. Zertarako nahi dugu Europa batu bat? Eta galdera horrek erantzun posible ugari dauzka. Neoliberalismoaren laborategi moduan erabiltzeko, dekrezimenduan oinarritutako ezker berri bat sortzeko, berdintasunaren eta giza eskubideen alde egiteko, edo zergatik ez, estaturik gabeko nazioen federazio bat osatzeko. Euskaldun ontzat, euskeraz bizi garen ontzat, hizkuntza gutxituek behar duten aterkia izan daiteke agian etorkizun batean Europar Batasuna. Baina ez gaitezen engaina. Koldo Izagirraren lumari esker jakin nuen Ricardo Arregik honela idatzi zuela duela 44 urte gure aldizkarian. Guretzat, gure problema konpondu nahian, Europa eskapismo bat izaten da gehienetan. Europa dena balitz bezala hartzen dugu. Gure problemak Europaren barruan konponduko direlakoan. Mito bilakatu dugu Europa. Iritsi beharreko itaka bat, edo utopia goxo bat. Behin, Ricardo Alarcón kubatarrak zera esan zidan. Utopia horizontea bezala dela. Eta poetari galdetu ziotenean ea zertarako balio duen horizonteak inoiz ez bazara ara iristen, hau erantzun zuela. Horretarako balio du ba, aurrera egiteko. Ba, segi dezatela beraz Europako utopiaren bilatzaileek aurrera egiten, eta guk kazetario seriko dugu haiek urratzen dituzten pausoen berri ematen eta aztertzen. Eskerrik asko.